Lorroxotik, barruti basarritxik, eta ekartzen dugu ogixe, euskal pastela, hartue, urule eta bar. Maietzien 21 urte pasau ziren lehengo labie montau gendule. Eta gero handik urte betera beste bat montau gendun, eta hemen gabiz oin. Guk erabiltzen dugu geure masa madre esateiako ama horea, eta beste zapore bat emototza ogixeri, eta bebai kontzerbazio alderako be askoz behobi egura. Labie egurrezko labadiez, pago egurraz egiten dugu zue, eta nik esango nuke baiez, azkenien bere gustotxu emoten dutza bebai. Atzo adibidez, egun zier pastelak egiten topera. Eta gero, gabeko amabizik aldien hasi gara ogixekin, eta klaro, azkenien ogi pilo bada. Guretzako Santo Tomas, lehen da hoi, segitzen dau honetetariko izeten. Logo, guretzako segun asko saltzen du egun honetan hemen. Nik esango nuke aurten jendak atxitxu hau dauela beste urtetan ikusitzen, baina nik ondo saltzen gabiz.